Geologiako museoarekin eta Iruña Beleia eseko batzuekin. Hemen ospatze dugu lehendabiziko Iruña Beleia martxan antolatuta, lehendabiziko Iruña Beleiako festa esango genukena, eta nolabait ere nahi deuna da, gure errebindikazioa jendei alaitasunez eta erromerio baten bitarte sozializatu pixkat. Garai baten jazimentue bizi dezion, eta hainbat festa eta antolatzen ziren eta herri parte hartzen zuen bertan, eta guzti hori joan daneko 20 urtetan galduta daunez, guk ere errebindikazioa festakin ere uztartzeko.